Dakizuen moduan, azkeneko egunotan, udaletzearen partetik hainbat informazio zabaltzen ari dira Deustuko kanalaren irekierari buruzkoak. Guk gaiaren inguruan hainbat zehaztapen eman nahi ditugu eta hainbat gauza argitu nahiko genituzke. EH Bildu udal taldeak hasieratik hemen egon garen lehendabiziko egunetik planteatu dugu beharrezkoa zela irla horretan birgaitze lanak egitea, regenerazioa beharrezkoa zela, baina dudarik ez dugu, gu konpartitzen ez duguna da zein eredurekin egingo den birgaitze lan hori. Momentu honetan, kanalaren irekiera egingo da, eta bilatzen dena da, espekulazioan oinarritutako irigintza interbentzio horri bide ematea. Guk dudarik ez dugu, Bilbon beste eredu batzuetan ikusi ahal izan dugun moduan, oinarria izango dela rekalifikazioa, espekulazioa eta lur publikoaren salmenta. Eta guk zalantzan jartzen duguna da, ikusita momentu honetan Bilbaurria 2000 bezalako entitate publiko bat zein egoeretan dagoen, ulertzen ez duguna da nola erabakitzen duten sakontzea agortuta, jada agortuta dagoen eredu horretan. Azkenengo egunotan etengabe entzun ditugu zenbat etxe bizitzarekiko diren zorroz aurreko irla horretan, mundu guztiak daki 5.500 etxe bizitza erekiko direla, baina zer gertatzen da bertan beharrezkoak izango diren zerbitzuekin. Gu pentsatzen dugu gertatu daitekela edo seguro gertatuko dela Bilboko beste auzo batean Miribillan gertatzen ari dena. Hasiera-hasieratik etxe bizitza guztiak eraiki zituzten, baina gero bertara pertsonak bizitzera joan izan zirenean, ez zituzten ez eskolarik, ez ambulatoriorik topatu. Eta hamarkada bat baino gehiago pasatu da Miribillako auzoa eraiki zenetik, eta oraindik zerbitzu horiek, oinarrizko zerbitzu horiek ez daude martxan. Jakinda, zorrozaurrekoa nola ari den atzeratzen, atzo, arduradun batek planteatzen zuen baita ere, 30 urte beharko direla zorrozaurreko irla guztia eraldatuta ikusi ahal izateko, seguro gaude lehentasuna emango zaiela etxe bizitzak eraikitzeari, zerbitzuak eraikitzeari baino. Eta guretzako hori ez dauka ezanka ez bururik. Gainera, garaipen moduan saltzen digute diru gutxiago eskatu beharko dutela obra hau finantziatu behar izateko, baina esaten ez dutena da diru horren zati handi bat udaletxe bizitzetatik hartu dutela. Udaletxe bizitzetako inbertsio plana kolokan dago, aurten bideratu behar ziren 160 etxe bizitza Amezolan edo Bilbaula Viejan eraiki behar zen beste eraikin bat bertan bera geratu da, udaletxe bizitzetako kutxatik 5 milioi hartu eta kanalera bideratuko direlako. Noiz eta udaletxe bizitzetako ateetan 8.000 pertsona itxaroten daudenean. Eta zalantzan jartzen dugun beste elementu bat da, beraiek planteatzen dutena, kanalaren irekiera konponduko duela, bai Zorrozaurre Deustuko Riberako edota Aldezarreko inundabilidadearen arazoa. Guk 83ko uholdeen ostean egindako hainbat ikerketetako txostenak baditugu, eta txosten horietan esaten zena zen hiru obra beharrezkoak zirela, bat kanala zen, baina kanalaren irekierarekin bakarrik, eta hori literalki jartzen du txostenean, ez dira inundabilitate arazoak konpontzen. Beraz, zalantzan jartzen dugu arazoak behin betiko konpondu daitezkenik obra hau bakarrik eginda. Eta gero, azkeneko abisu bat, guk gertutik jarraituko ditugula obra hauek, ez dugulako onartuko alde batetik. Enpresak prezioa bajatu eta gero, prezio jaitsiera hori langileen eskubideekin ordaintzea. Ikusi genuen, San Mames barriko langileen egoera nolakoa zen, ia egoera esklabu batean bazeudela bertan lanean, izugarrizko lan egunekin, soldata oso basuekin, eta gu, desde luego, horrelako lan baldintza prekarioak ez ditugu onartuko, legalak izan da ere. Eta beste elementu garrantzitsua da, obraren koste gainjarria. Obra orain 20 milioi eurotan lizitatu da, esleitu da, baina ikusi beharko da zenbatetan likidatzen den. Eta likidazio hori justifikatua dagoen edo ez. Duela gutxi ikusi dugu AHTko obretan gertatu diren desfaseak zelako
ba, trama iluna zeukaten atzetik, eta nola gestionatzen dituzten gain edo koste gehigarri horiek, ez? Hemen gu guztion diruarekin ordaintzen ari da kanalaren irekira hau, eta guk eman daitekeen aurrekontu desbiazio, edozein aurrekontu desbiazio, gertutik jarraituko dugu. Ikusi genuelako adibidez Alondigaren kasuan, 40 milioi hasiko zirela pagatzen, eta azkenean 80 milioi ordaindu zirela. Mota hauetako desbioak justifikatu behar dira, eta oso gainera. Bestela gu, salatu egingo dugu dudarik gabe. Orduan, dena ez da polita, kanalaren irekieraren kontuan, eta gertutik jarraitu beharko dugun obra bat izango da.